Ez, azera, bilek irakasleak geha, eta momentuan ez dago inongo vinkulaziorik sindikatuekin. Piskat sortu zen gehien bat hau, bai esan dena Facebook bitartez. Facebook bitartez lortu guen horako kontaktu bat. Ondara pare bat orte zuek hasi zineten Irunen aldean Txingudi ikastolen inguruan sortu zen horako mugimendu bat, bai, murrizketan gatik egin bat. Bai, murrizketa zirela eta hiru sindikatu abertzaleek eragazi ziguten sinadura bilketa bat, eta ikusi genuen horretagaz aparte jendeak faltan botatzen zuela deialdiera hor zegoen utxunean nolabait zerbait egitea, ez? Eta gugeu antolatzea ikastetxean bertan. Horrek errazten du hainbat ideologiako jendea ere, halako aldarrien inguruan elkartzea, hori da asuntoa, ez? Bai, eta poliki hasi nolako baiteko Facebooken bitartez irakaslei bilera batzuk eskaintzen hemen, informazio eman nahian, ekintzak egiten hasteko, ekintzak pixka eta aurten ikasturten hasi dira, gutxi gara eskola batzuetan iauteritan ez Gabonetan hasi zen pankarta batekin ateratzen, murrizketen kontra, lontzenen kontra. Eta gero hasiera batean ere, esan behar da ere bakarrik ez dela irakasleen mugimendu bat. Ekimen hau ere da, bizka bat eragile guztiena, ikastetxean mugitzen diren eragile guztiena. Hasi langileak, ikasleak eta gurasoak. Egin nolako sortu eskola bakoitzan mugimendu. Ez dugula nahi, guk ez dugu denbora ikuteko eskola gauzak informatzen hortako sindikatua daude, eta ez da gure lana. Baina bai esaten genuen ez, nahi genuen utxune hori bete eta nolabait ere jendea konturatzea utxune bat dagoela. Jendeak errez esaten du ez, eske grebak ez du zertarako balio, bale, ados, edo ez, baina badago beste aldea, guazen alde hori iskat aztertzera edo zerbait egitera. Jakitun gara sindikatuak iristen diren lekuraino, hezkuntza sindikatuak, eta hor badagoela nolabaiteko utxune bat edo, eta gu uste dugu betetzen dugula neurri batean, gainera gertutasuna da gure aliatua. Eta orduan, bakoitza bere ikastetxean lonzeren irakurketa propioa egin aldu, edo murrizketen inguruko irakurketa propioa egin aldu, eta horrek erakartzen du jendea, errazten du. Murrizketak azken ez da, oain da repete sortu, oain dela 3 urtu ja, hasi dira murrizketak, irakasle kopuruak eskoletan jetxi egin da, hori argi dago, figura batzuk desagertu egin dira, hor beti dabiltza ratioaren kontuarekin, gora bat bai, bat bera ez, hori ordezko batek esan dezakela zela zai. Ratioak ere esaten dizuten, ez dugu igoko, baina aplikatzen dute topea, demagun DBH-en 25, eta errepikatzailea lehen ez zirena kontabilizatzen, kontabilizatzen ziren ratioaren barruan, orain ez dira kontabilizatzen. Ni neu 26ko talde bat egin nago laugarren DBH-en, eta azpitikan etortzen zaizkigu denak atope, aurre ikuspenen arabera. Karo, espazioa, ikasleak, ze atentzioa eman aldiesun, geisten da. Eta gero lonzek, lonzek nik uste dut eragile gehienak, hezkuntzako eragile gehienak, Euskadi mentzat, ados gaudela, sekulakoa ekarriko digula. Alde batetik, Euskal Herriari, Euskal Hezkuntza Sistemari, bai uniformizazioa eta espainolizazioa alde batetik, eta gero euskara 3. hezkuntza maila, konsideratuko dutela. Dena borradorea da, lonzea borradorea sartzen dira, pila betan borradore bat agertzen da, eta aldaketa bat dago hemen, aldaketa bat dago bestean. Eta hor garrantzitsu hori, euskara nola baiteko, orain arloak 3 mailatan banatuko lirateke, eta euskara 3. maila horretan litzateke, eta gero DBH-en adibidez, DBH bukatzerakoan ez zuen baliagarri izango euskarako notak. Eta ikusten duguna da, Eusko Jaurlaritzatik ez dagoela erantzun zuzen bat ezik eta prest daudela hitz egiteko eta akordiotara iristeko. Ekimenen artean daukagula sinadura bilketa bat, lonzeren kontra, eta horren jarraipena izan da mozioak, sinadura horren inguruko mozioak udaletxetan sartzea. Orduan, bakoitza bere ikastetxeekin, bere herrian, mozioa sartzearena. Eta horren nolabait bilduma egin dugun lan apurra edo handiaren bilduma da egitea kale jirau apirilaren 20an. Bai, nahi genuen zerbait nolabaiteko festa ditu ere bai, baina zerbait positiboa egin, negatibotasun honen aurrean, eta nolabait kale jira azken izango litzateke apirilaren 20an Donostian Alderdiarren delegaritzan ordezkaritzaren aurrean, nolabaiteko prentsa horreko txiki bat eman, bildutako sinadur kopuruari ezagutzera eman, zertxo bait irakurri, eta gero handikan hasiko gineatek alde zaharrean zea, nolabaiteko kale jira bat egiten, pertsolariekin, gaiteroekin. 3. larun batean Donostian kantu jirakoek parte hartzen dute orduan hitz egin dugu beraiekin da, bat egingo genuke beraiekin dugu.